www.radiocoja.info. Langile omen dekuan! Iraultza sozialista! Langile omen dekuan! Iraultza sozialista! Borroka da! Bide bakarra! Ikusten dugu garrantzitsua dela maiatzaren bataren ba, historia hori berriro ere maigainera ekartza ez, eta inoiz baino gehiago ba, urtengo testu inguruak ala eskatuta ba, maigainan ba, historikoki horregon den proiektu sozialista ba, martxan jartzeko aldarria jartzea ez. Batetik ikusten dugu ba, pandemiak azken urteetan ikusten ari ziren joera politiko eta ekonomikoak ba, azeleratu egin dituela ez, eta krisialdi hori ba, handitu egin duela. Baina era berean ere, ba, pandemia garaian egon arren, ba, ikusten dugu garrantzitsua dela inoiz baino gehiago ba, kalera ateratzea, gure aldarri hori maigaineratzea eta proiektu iraultzaile hori maigainan jartzea, ez? Ba, aurre egin ahal izateko, ba, ematen arien ofentsiba burges honi, reforma estruktural guztia guei, eta bar, eta bar. Badirudi ez, klasiko edo ditzen gaituztela, ba, iraultza maigainan jartzeagatik edo, baino ikusten duguna da, ba, izpotol horren atzean benetan proiektu politiko erreal bat martxan jarri behar dela, eta benetan ba, sistema guztionekin bukatuko duen planteamendu politikoan maigainan jarri behar dela, ikusten ari garelako, ba, kapitalaren ezkerra edo deitzen dugun hori, ba, erreformetan eta ari dela erortzen, baino pixka eta eskuina hori joko hori egiten edo. Orduan, ba, inoiz baino gehiago dela momentua benetan sistema honekin puskatu eta zehose berria sortzeko aldarrikatzeko.